Nerea Kortajarena Euskal Herria Bilduren Gasteizko Legebiltzarreko bozera maila gurekin daukagulako. Kortajarena Andre, egunon. Egunon. Lehenik eta bainala ere, eman berri dugun albiste horri buruz ere galdetu nahi dizut. Euskal kulturan ez ezik Euskal gizarte oroak hartzen duelako, ez da kolpe handi bat. Bai, nik uste oroar dolu egun berezia dela gaurkoaz, pertsona konprometitua izan du da Lobika Jauregi, eta uste uzten duen utxune hori nekez betetzen diren utxune horietako bat izango dela, ez? Lan eskarga handia utziko digu, baina konpromiso handia ere utziko digu, eta egia da gainera, esaten ari zen bezala, sormen bete-betean harrapatu duela eriotzeak, haseke guk ere guretik gure doluminak Alkizatarrei eta baita ere bere familieta gertuko. Esan dugu, aste interesgarria bizain lanpetsua datorrela, kontu asko dauzkagulako, tartean ostegunetan izango den inbestidura saio hori. Euskal Herria Bildu zein sensazioarekin dago osteguneko zita garrantzitsu horren atearian? Zita bereziki garrantzitsua da, esango nuke maila batean badela legislatura bateko plenori garrantzitsuenetako bat, ez? Azken finean, hartatik aterako da jaurlaritza berria eta lehendakari berria, eta nire sensazioa da, luze jodula apirilaren 21 ondorengo guzti honek, eta herritarrak pixkat urrun ikusten dutela saio hori, eta nire sensazioa da baita ere, nolabait, naizta pleno garrantzitsua den izaten ari da hau, esango nuke AJak eta PSek apirilaren 21 ondoren etorri diren guzti horren inguruan egin duten kudeaketak, eta ondoren ezagutu dugun baita ere aurreko akordioa horrek berak erakusten duela batzuk behintzat, eta esango nuke AJ eta PSek pleno hau tramite huts bat bezala bizitzen ari direla, ez? Baina guretzako bada pleno oso garrantzitsu bat, legislatura oso berezi bati, garrantzitsu bati hasiera ematen dion pleno bat, eta guk desde luego perspektiba horrekin ari gara lenean osteguneko pleno horri begira. Oso berezi esan duzu, zer dauka desberdina duela 4 urteko argazkitik? Esango nuke badirela gauza bereziak, ez? Esan eta esan ari gara, herri bezala oso momentu berezian gaudela, eta batek kontestuari erreparatzen badio, ulertu beharko genuke ze momentu bizitzen ari gara, nola askotan esaten da, eta ematen du retorikaren baitan sartzen dela, baino erronka handiak ditugu eskuartean, eta arazo bereziki importanteak ditula, eta metatzen ari zaizkiola gure herriari, eta kasu honetan gure herri honen zati honi, ez? Eta sartzen gerala, 21. mendeko zati erabaki hor batean, eta maila batean esateko, nolabait esateko, sartzen gera oso relevante izango den momentu batean, ez? Eta orain hartuko ditugun eta hartuko ez ditugun erabakiek ere baldintzatu dezakete belaunaldi oso bat, eta horregatik uste dut gure bizitzak hainbeste aldatzera doazen momentu honetan politika publikoetatik etorri daiteken guzti horrek relevantzia berezia hartzen duela, eta horregatik esaten dugu, une berezi badela, horregatik hitz egiten dugu ziklo politiko baten aldaketaz. Koalizio gobernu osatzen duten bi alderdin jarrera kritikatu duzu, tramite huts gisa ikusten dutelako ostegunetakoa, hori horrela izan ez da den, horregatik aurkeztuko duzue Pello Otxandianoren inbestidura? Hori esaten dizut, batez guk Pello Otxandianoren hautagaitza aurkezten dugu erantzukizunagatik eta arduragatik. Gogoratu nahi dut, apirilaren 21 geroztik, guk apirilaren 21 ulertu genuen AJak hauteskundeak irabazita, beraiei zegokiela, nolabait, hortik aurrerakoak lideratzea, eta nolabait elkarrizketa ronda bat hastea, eta bizi dugun momentuaren inguruko azterketa hori egin, eta herri proiektu bat abian jartzea, ez? Baina apirilaren 21 hona ikusi duguna, eta 7 aste luze pasa dira, izan du da ez dela tarterik izan nolabait elkarrizketa ronda hori egiteko, naiz eta hori oso ohikoa denez parlamentarismoan, hor dauden ohituretan elkarrizketarako tarte hori edukitzea minimo bat izaten den. Ikusi dugu baita ere
nola muzin egiten zaion, nolait elkarguneak identifikatzeko egiten den saiakera orori, eta gero ikusi dugu baitaren nola aurkeztu zaigun aurre akordio bat, orokorkeriz betea dagona, eta zehaztapen gutxi dituena, ez? Eta gure sensazioa da, horrek erakusten duela nolabait, hemen naizta hauteskunde garaietan gauza desberdinak esan, ikusten duguna da gobernua eratzea bera bilakatu dela helburu bakar eta faltua dugula diagnostiko bat bizi dugun momentuaren inguruan eta falta dugula batez ere herri proiektu bat fase garrantzitsu honi heldu eta gobernantza eredu berri bat gauzak bestera batean egiten hasi behar direlako eta gainera kontestu berri batean gaude. 27 legebiltzarkide ditu Euskal Herria Bildu, parez pare gaude, lehen indarrarekin enpatatuta gaude, eta uste dut gauzak aldatu egin direla legebiltzarrean ere, eta hori ere, kontuan hartu behar. Otxanero jaunak berak aitortu zuen, berak emango zuela urratsa, Paradalesekin elkarrezketatu izateko, Euskal Herria Bilduk faltan bota zuen elkarrezketa hori izateko. Zekite erantzunik lortu ote duzuen, zegia da gobernu osatzeko lanetan da biltzala, publikoki bintzat ez dugula ezertiakin? Nik ulertzen dute gobernua eratzeko lan horretan aritzea, eta ulertzen da, noski, dauden elkarrizketak eta diskrezioz aritzea, baino ez da diskrezio ondana. Nik uste dut, 7 aste luze hauetan ikusten ari garena da, bi alderdiek kontentzioarik eta informatibo eta komunikatibo bat egin dutela, segura asko dituzten desadostasunak agerian geratu ez daitezen, ze finean duten helburua da gobernu hori eratzea, ez? Ta ez herri honi egin bertzaion eskaintza. Nik uste dut oso importantea dela elkarrizketa batez ere legebiltzar batean, elkar ulertzea, elkar ezagutzea importantea dela, baina ez dugu Paradalesen berririk izan, denborarik ez zuela eta eman zaigun erantzun bakarra, baina Paradales bera ere ez dugu ezagutu, ez dugu lehendakari izatera doan horren edo izan nahi duen horren inungo berririk ere izan publikotki eta fase barri hau lideratzeko asmoarekin baldin badabil gutxienez jakin barko genuke nola irakurtzen ari den momentua, nola interpretatzen ari da, adibidez Osakidetzan izaten ari geran arazoak edo etxe bizitzan ditugun arazo horiek. Etxeropena badaukazu behintzat legialdiek lehen urratsak ematen dituenean hori aldatu daitekela? Bueno, ez dakit, pentsatzen dut izango dela tarterik hitz egiteko, baina orain arte ez dugu izan, eta uste dut hori nahiko deigarria dana, ez? Lidergo falta hori bai sumatu dugula. Aurre programa hori eskuan hartuta badira herri lehentasun batzuk aipatzen direnak, horra aurkitu daitezke elkarguneak. Gogoan daukagu, legealdiaren azken txampan adostasun oso zabalak aurkitu direla, berdina espero duzakegu, Euskal Herria Bilduren gandik eta koalizio gobernu osatuko duten alderdin gandik? Bueno, guk esan dugu momentu erabaki honetan oso importantea dela ulertzea kolaborazioko garaiak direla, eta hala esan dugu hauteskunde kanpainan, baino hala praktikatu izan dugu aurretik ere, ez? Badira herri honetan dituguna arazoek eskatzen dute nolabait elkarrekin aritzea, elkarrekin gauzak interpretatzea eta ikuspegi horregatik iruditzen zaigu guri orain hitz egite, mintzagai izan beharko genukena, zan elkargune horietatik abiatuta nolabaiteko herri proiektu baten inguruan hitz egiten egon beharko genuke. Saiakera horiek egin dira, ez da bat ere ohikoa, baina hauteskunde kanpainan beran Peio Otxandianok egin zuen saiakera oso importante bat elkargune horiek erdigunean jartzeko. Hauteskunde horiek pasata ere eginda saiakera hori elkargune horiek identifikatzeko, baina egia da, izkin egiten zaiola olako saiakera guztia ikusiko dugu gero lege giltzaldiak zemango duen, baina erronka importanteak ditugu eta apirilaren 21 baino lehenago, nik debate desberdinetan parte hartu nun, elkarrizketak entzun nitun eta adibidez Osakidetzan, kanpainan onartu zen arazo bat zegoela eta esan zen, ez, denon konpromisoa eskatzen zuela horrek. Hala baldin bada, denon artean hitz egiten aritu beharko ginake momentu honetan. Ziurtzat ematen genuen lehen baita ere, jarduera parlamentarioa iraila amaierara arte itxaron beharko dugula. Zekite Euskal Herria Bilduk badaukan asmoa uztaila, hilabete
baliagarri aplikatzeko, eskaera hori egiteko? Bueno, nik uste detena da oso luze damakigula aktibidade parlamentario gabe, eta, klaro, hemen arazoak metatzen jarraitzen dutela, ez? Osakidetzan jarraitzen dugu ambulategien itxiera hoiekin, eta herritar asko daude horrengatik afektatuta, etxe bizitzarekin arazoak izaten jarraitzen dugu, kanpainan hainbestetan aipatu ziren arazo guzti horiek hor mai gainean daude, eta uste dugu badala garaia lanean hasteko, ze pentsa zenbat denbora damakigun, ez? Martxoa geroztik aktibidade parlamentario gabe, eta gogoratu nahi nuke funtzioan dagoen gobernuari ere inolako kontrolik egin gabe. Eta uste dut, bueno, ez dugu erabaki hartu formalki hori ala izango den edo ez, baina uste dut bueno, badugula nolabaiteko premia lanean hasteko eskuartean ditugun gaiek ala eskatzen dutelako. Gai konkreturen batengatik ikuste duzu badela beharrik hilabete hori baliagarri egiteko, lerroan kokatuko zen. Bueno, uste dut badirela kontuak, baina seguranik osakidetzan aurkitzen ari gera berriz ere ambulategi pila bat itxiko direla, berriz ere, ez, osasun arreta kaskarrakerekin aurkituko direla eta ezintasunekin aurkituko direla herritarrak, eta horren aurrean importantea litzake adibidez horri buruz hitz egitea, importantea da etxe bizitzaren inguruko kontuak gehiago ez dilatatzea, baina bueno, kontu asko dira eta nire eritzirako eta hau da hausnarketa igual zabalagoa legebiltzarreko inabilak diren periodo horiek zabalegiak dira, ez? Bueno, badago udarako tarte hori, baina gero urtarrilean ere bada beste bat, aste santuan ere bada beste bat, nik uste torra hausnarketa bat ere beharrezkoa izango litzakela, eta nolabait legebiltzarrak ere modernizatu egin behar duela, eta garai berrietara ere etorri beharko lukela, ez? Bueno, autogobernuari buruz ere aritu gara, ez egit gai arantzatxu bezala deskribatuko zenuko entzuk, begia da zer esana eman duela, eta orain, alako adostasun bat ere jasotzen dela EAJ eta Alderdi Sozialistak lortutako akordio horretan. Gogoan daukagu baita ere, EAJak eta Euskal Herria Bilduk dagoeneko urte batzuk igaro dira ordutik, baina oinarrizko puntu batzuk ere lortu zenituztela komunean. Uste duzu garaia dela, jarduera parlamentarioan gai hori txertatu eta segituen gaiari heltzeko? Bueno, guk esan dugu, ez, gai hau gure ustez lehentasunezko gai badela, eta legislaturaren lehen urratsetan abiatu beharreko lanak izan beharko lirekela estatus berriaren inguruko eztabaidaren ingurukoak, ez? Uste badegula premia bat, eta esango nuke denbora gehiegi damakigula rotonda batean kontu honekin bueltaka. Ez dakit sinatutako aurre akordio horretan nik ez dut pilatu zehaztatzunik, egia esateko, uste galdera ikur asko sortzen direla hor planteatutako kontuen inguruan, are gehiago gero batzun eta besten adierazpenak entzunda, edo zein kasutan uste dut badugula premia bat herri bezala, eta lanean hasi beharko genukela, ahalik eta azkarren estatus politiko berri bat eduki ahal izateko, ze eskuartean ditugun eta inbeste aipatzen ditugun erronka horiek eskatzen dute erabakitzeko gaitasuna eduki ahal izatea, eta hitz egiten ari gera oso gauza xumeetaz, ez? Adibidez, osakidetzan daukagun arazoetako batzuei, adibidez, erantzun emateko, mirren inguruan egon daiteken erabakitzeko gaitasuna Madriden dago, eta hori guke erabakitzea funtsesko litzateke osakidetzan dauden arazoetako batzuk erantzun izateko, baina baita herritarrek bizitzaren garestitzearekin bizitzen ari diren egoerei erantzunak emateko ere beharrezkoa dugu baita ere hemen gure gaitasunen araberako eros soldata minimo bat ezartzea, ez? Uste dut gai horiek eskatzen dutela premia saritzea, behingo saritu behar dugula nazio bat garela onarpen horretaz, beste mota bateko erlazioa behar dugula estatuarekin, berdintasunetik. Zagit sorpresat hartu duzu nazio hitzera hori duzula, ondo ezak berak aitortu izana, berari etzaiola kostatzen Euskadiaren nazio bat dela esatea? Bueno, ikusiko dugu horrek ze ematen duen. Donare, gai hori berraktibatzeko formula proposa iruditzen zaizu, EIJarekin adostutako dokumentu hori parlamentuan erregistratu eta eztabaida modu horretan bultzatzea? Bueno, nik uste dut importantea dela ulertzea gai honek behar duela, bueno, eztabaida bat, ikusiko dugu zein den eztabaida marko hori, baina bai esan dugu bere garaian lortu genuela adostasun zabal bat EAJarekin eta garaian Elkarrekin Podemosekin, Ezker Konfederalaren zati horrekin, eta hori izan daitekela nolabait eztabaida abian jartzeko
oinarrietako bat, ez? Eta guk uste dugu hori izan daitekela aukeretako bat, lehenik hemen adostasun bat lortu, eta gero Madridera joan alizateko, ze Madriden ere egia da, aukera lehio bat ireki dela momentu honetan, eta importante alitzake aukera lehio hori baliatzea, baina lehenik behar dugu akordio bat hemen herri bezala, gero Madridera joan alizateko. Madridera begira dudenak baita ere, Kataluniarrak dira hortartean finantziazio eredu partikular batez ari garelako, horre galdera ikurtezente pentsatzen dut. Ezagite, eskerrako militante batek aholkua eskatuko balizu, ze gomendatuko zenioken, zorentxe, erdibidean ikusten dugu, argita garbi eurake giltza dutela, ze gomendatuko zenioken? Nik ez ditute politikan aholkurik ematen bizitza personalean, ematen ez dituten bezala ez detuzten hor naizenik horretarako. Uste dut eskerrako militanteek izango dutela kriterio nahiko beraien eztabaidak eman eta hartu beharreko erabakiak hartu egal izateko, guk gureak hartzen ditugun bezala. Akordioak badauzkazue eskerrarekin, aukeretako bat zabaldu dena bada alderdi sozialistari babesa ematea, beste alde batetik militantziako gazteenen artean argi gelditu da, ez daukatela beldurrek hauteskundeak errepikatzeko. Uste duzu hauteskundeak errepikatzea katsa litzatekeela Kataluniarentzat? Nik ez dakite zein izango den panorama, eta uste dut egia dela momentua, kontestua nahiko komplikatua dela, eta seguro nago beraiek hartuko dituztela, egingo dituztela egin beharreko hausnarketa horiek, beharko dutela bere momentua ere hausnarketa horiek egiteko, eta bilatuko dutela zein izan formula egokiena guzti horretarako. Baina eskerraren boto emaileak ulertu dezake alderdi sozialistarekin tratu egitea hila Kataluniako presidente izendatzeko? Ikusiko dugunik, nahiago dut gauza hoien inguruan eskerrako militantziak hitz egin dezala, beraiek komentatu eta hausnartu dezaketela egin beharrekoa, eta hortik aurrean nien naiz sortan sartuko. Ikusten zuela ere, Pedro Sánchez, Espainiako presidentea, uneretan Kataluniaren morroi izan daitekela bere Madrilgo gobernagarritasun eredua, Madrilgo gertetako gobernagarritasun eredua bultzatu alizateko, edo aurrera ateratzeko? Bueno, argi dago Madriden oroarrez, badala egoera bat nahiko komplikatua, eta nolabait estaturik gabeko indar soberanistak nolabait baldintzatzen dutela Madrideko politika, eta oso kontuan hartu beharreko kontuak direla guzti horik. Morroi, ez dakit esango nuke Sánchezen inguruan morroi da, zerren morroi danik, baina bai egia dela nolabait Madriden ireki den eszenario horretan, soberanismoak baduela pixu garrantzitsu bat oso kontuan hartzeko oroar. Esaten nuen, batez ere, soka orain arte gehien tenkatzen ari dena Junts delako, eta hori argi ikusten delako. Soka gehiagi tenkatzeak arrisku ere badauka puskatzeko? Soka tenkatzeak beti du arriskua, ez? Nik uste beti erreparatu behartzaiola, eta oso konstiente izan behar dela, oroar bakoitzak bere alderdi interesetatik aratago bizi dugun kontestua eta momentu politikoa zein den, ez? Horri erreparatu behartzaio, eta nik uste horri erreparatuta aritu behar dugula denok arduraz. Bueno, kanpora begire, baina etxean ere bauzkagu etxeko lanak, eta hortaz luze eta zabalarituko gara nire Kortajarena eskerrik asko. Zuei mila esker. Segunetan saio berezia guakulako egun honen. Bai, hori da, anikusiko bera. Izango dugulako, gaur pendiente edo aztuta utzi ditu danak, orduan izango dugulako aukera galdetzeko. Goizeko 10 eta 4 minutu pakoaz albiste gehiagorekin irati.